Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu interes simplea eta interes konposatua. Interes simplea da diru kantitate bat bankuan denbora batez izateagatik lortuko dugun etekina edo interesa. Bai? Hau da, gu sartzen badugu 500 euro, diru horrek emango digu interes bat edo etekin bat, segun zein den eunekoa. Hau da, kapital hori sartu duguna bankuan, urte bukaeran handitu egingo da eta lortuko dugu etekin bat, bai? Baina etekin hauek atera egiten dira bankutik denbora hori amaitzen denean. Hau da, bukatzen denean denbora hori, diru hori gure poltsikora doa. Eta ez da berriro inbertitzen. Bai? Orduan, horretarako erabiltzen da kalkulatzeko zein den banku batean sartzeagatik diru bat, lortzen dugun interesa, erabiltzen da horrelako formula bat. Bai? Interesa berdin C(0) bider I bider T. Orduan, C(0) da bankuan sartzen dugun dirua edo hasierako kapitala. Bai? I da bankuak eskaintzen digun interes tasa edo korritua deitzen da. Eunekotan adierazten da eta egin behar dugu zatieun balio hori. Bai? Gero daukagute, hau da, dirua bankuan izango dugun denbora, urtetan neurtua, eta ia hau izango da lortuko dugun etekina edo interesa. Bai? Diru hori bankuan izateagatik. Bi adibide jarriko ditugu orain. Adibidez. Imaginatu 6.000 euro inbertitzen ditudala kutxan, bai, entitate horretan, eta eskaintzen didate euneko 3,5ko korritua, bai, edo interes tasa. Galdera da, zenbateko interesa edo etekina lortuko dut 5. urte amaieran. Bai? Interes simplea denez, hemen aplikatuko dugu formula CI berdin C(0) bider I bider T, hau da, C(0) da hasierako kapitala, 6.000 euro hauek. Bai? Interes tasa da 3,5 korritua, egin behar dugu zatieun, hau da, izango da 0,035, balio hau, bider 5, hau da, 6.000 euro hauek zenbat denboran izango dugu banku horretan, bai? Biderkaketa hau egiten badezute, 6.000 bider 0,035 bider 5, emango du 1.050 euro. Hau da, guk sartzagatik 6.000 euro hauek, bai? 5 urte horiek igaro ondoren lortuko dugu 1.050 euroko etekina. Bai? Beraz, 1.050 euro hauek jungo dira gure poltsikora. Bai? Baina ez ditugu berriro inbertituko, bankutik aterako ditugulako, bai? Orduan, bukaeran, 5 urte horien bukaeran, kapitala izango da 6.000 gehi 1.050 euro hauek, hau da, 7.050 euro izango ditugu, bai? Igo da hasierako kapital hau, bai? Bueno, hemen daukagu beste adibidez. Banku batek bideo-joko kontsola bat oparitzen du. 21 hilabetetan zehar 9.000 euro eduketzeagatik. Bideo-joko kontsolak 393,75 euro balio badu, zer korritu edo interes tasa eskaintzen du bankuak. Bai? Bueno, orduan, aplikatzen dugu formula, I berdin C(0)
bider I, bider T, bai? Eta kasu honetan egin dugu zati 12, zergatik 21 hilabete direlako, hau da, kalkulatuko dugu zenbat urte diren 21, zenbat hilabete diren, zenbat urte diren 21 hilabete horiek, horregatik egiten dugu zati 12, bale? Bueno, nola, eskatzen duten korritua da interes tasa, eskatu behar dugu hemen I, beraz, interes tasa izango da 12 hau gora, 12i, zati, eta hau bera, bestaldera, C azpi 0 eta T bestaldera, bai? Bueno, pues orduan hemen, ordezkatzen ditugu balioak. Hau da, bideo jokoak kostatzen badu hau da, etekina bezala, bai? Etekin hori, lortutzeko bideo joko hori, izan beharko genuken etekina, bai? Hau da, iren ordez jarriko dugu 383,85, bider 12, zati C azpi 0 da, sartu dugun hasierako kapitala hori, 9.000 barkatu, bider 21, bai? Egiten badezute kalkulu hauek, zatiketa hau emango luke, kasu honetan, 0,025, bai? Baina, eunekoa adierazi behar dugunez, egin behar dugu bidereun. Euneko 2,5 interes tasa izango litzateke. Bale? Bueno, eta bukatzeko daukagu interes konposatua. Interes konposatua da interes simplearen antzeko interesa, baina gauza batean desberdintzen da. Kasu honetan, neurtzen da, diru kantitate bat bankuan denbora batez izateagatik lortuko dugun kapitala. Lehen zan interesa. Kasu honetan, kapitala da. Izango duguna, kapitala izango da garrantzitsuak kalkulatzea. Bai? Kasu honetan, etekinak ez dira bankutik ateratzen. Bai? Denbora hori amaitzen denean, edo inbertsioaldi bakoitzean. Ez dira ateratzen baizik eta berriro kapitalarekin batera inbertitzen da. Bai? Simplean, diru hori, etekin hori ez da inbertitzen berriro, baizik eta ateratzen da. Edo beti da, hasierako kapitala beti da kontuan hartzen dena. Baina hemen metatu egiten da, bai, interesa, etekina, eta hasierako kapitala. Eta berriro inbertitu egiten da diru hori. Bale? Orduan, erabiltzen da horrelako formula bat. CA, berdin, C azpi 0, daukazute, bat gehi, I zati P, berpete. Bueno, C azpi 0 da, lehen bezala, hasieran daukagun dirua, edo sartzen dugun dirua bankuan. Gero bat gehi, interesa, lehen esan dugun bezala, korritua, deitzen dena, interes tasa, bai? Eunekotan, ordan egin behar dugu zati eun, beti balio hau, I hau. Gero daukagu P hau, normalen izango da bat. Hau da, bakarrik interesak ordainduko dira aldi batean, baina gerta daiteke, bi alditan urtean zehar ordaintzea adibidez, bai? Ordan egiten da horregatik zati P hau, bai? Hau da, urtean zenbat aldiz ordaintzen diren interes horiek. Eta T, diruan bankuan izango dugun denbora, urtetan neurtua, eta CA da lortuko dugun kapitala edo dirua T denbora horren ondoren. Bale, CA hau. Bale? Adibidez. Hemen oso argi ikusiko dugu asuntua. 7.500 euro inbertitu ditut kutxa entitatean interes konposatuan, bai? Eta ematen didate 3,5ko interes tasa edo korritua. Galdera da, zenbat diru lortuko dut, diru hori 3 urtez inbertitua badut, bai? Aplikatuko dugu formula, hasierako kapitala da 7.500, gero daukagu bat gehi, bai? Interes tasa daukagu 3,5, hau da, egin behar dugu zati eun,
da 0,035, hemen ikusten da, eta suposatzen da interesak, berriro inbertetu egiten dela berriro diru hori, urte bakoitzean zehar, horregatik hemen dago, ez dago P, bai, da aldi bat urtean. Bai? Eta ber T. T hau da 3 urtez. Beraz, egiten badugu balio hau, 7.500 bider 1,033 berriru, emango digu 8.300 eta 15,38 euro. Bai? 3 urteren buruan izango dugu kapital hori gehitu da. 7.500etik 8.300 da 15,38, bai? Ikusten dezutenez, urte batean egiten dugu, lehenengo urtean 7.500 bider 1,035, bai? Ada, hasierako kapitala gehi korrituak emango digun interesa, baina berriro inbertitu egiten da bigarren urtean, horregatik egiten da berreketa hau, bai? Kapital hasierakoa eta interesak edo etekinak berriro inbertitu egiten direlako. Bai? Hau da, interes simplea eta interes konposatuari buruz jakin behar dezutena.